Kaixo kideo, kaixo guztioi, Leire nauzue, Haurreskolak Partzuergoko formazioko teknikaria, eta bideo honetan gure egunerokotasunean berebiziko garrantzia duen gai bati buruz arituko gara, espazioak eta materialak. Azken urteotan, haurraren garapen osoa eta integrala lortze aldera, hezkuntza profesionalek eraldaketa asko egin dituzte. Baina ez bakarrik metodologietan edo esku hartzeetan, baizik eta kurrikuluma bermatze aldera, espazio eta materialekiko begiradan ere. Hauek badutelako zerikusia eta zer esana, bai. Beraz, bideo honetan zehar, hauei buruz arituko gara eta hauei buruz hausnartzen jarriko gara. Hasiko gara espazioekin, bai, espazio hitza nola ulertzen dugun azalduz, jada lehenengo gaiko bideoaren azalpenean, dekretu eta kurrikulumari buruzko hain zuzen ere, nire intak aipatu zuen ekosistema hitza. Eta nire kesezik dekretuak berak ere ekosistema hitza barneratzen du, bai dekretu berriak eta bai aurreko dekretu zaharrak ere. Beraz, zer da ekosistema? Batzuentzat, kontzeptu hau berria izango da hezkuntza arloan. Guk normalean ekosistema hitza entzuten dugunean, burura datorkigun irudia izan daiteke baso bat, itsasoa edo urpeko bizitza hori, desertu bat, agian. Orduan, zer daukate aman komunean eszenatoki desberdin horiek? Ezta zeri deitzen diogu ekosistema eta ze lotura dauka kontzeptu horrek hezkuntzarekin edo haurreskolekin. Bueno, hemen diapositiba honetan duzue bideo laburtzo bat, ekosistemari sarreratxo bat egiten diona, eta bideoak animatzen zaitue pixkat hausnartzera, pentsatzera, ia espazioi benetan daukaten bere biziko garrantzia hori ematen diegun edo ez. Bueno, hortze duzu esteka, nahi duzuenean eta nahi bestaldiz bideo ikusi alizateko. Nola deitzen diogu espazioari? Bueno, espazioari ekosistema deitzen diogu. Ekosistema hitza azken finean da espazioa nola ulertzen dugun definitzen duen hitz edo kontzeptu bat. Guk, hau da, hezkuntzan ekosistema barne zein kanpo espazioan bizigaren espazioari deitzen diogu. Ekosistema ulertzen dugu espazio aldakor eta eraldakor moduan. Aldakorra deritzogu, bera bakarrik aldatzen delako, eta eraldakorra dela esaten dugu guk geuk ere aldatu edo transformatu dezakegulako. Baina, zertarako aldatu espazioak, zer garrantzi dauka horrek? Bueno, dekretuak dio, besteak beste, haurreskolak segurtasun afektiboa eta ongizatea bermatu behar duela, eta garapenerako autonomia bermatu behar dugula ere. Eta guzti hau gertatzeko, haurrari espazio eta material egokiak eskaini behar dizkiogu. Eta zer da egokia? Aldez aurretik ondo pentsatuta egotea. Zergaitik, zertarako eta nola eskainiko diogun hori aurrari, bai? Hau da, zer helbururekin eskaintzen diogun hori, zer ahalbidetuko dion horrek aurrari, ze onura, ze ekarpen, ze erronka, ze zailtasun suposatuko dizkion aurrari. Hortaz, kasu hontan, espazioen kasuan horretaz ari garelako, bai? Espazioak ondo pentsatzea eta aurrak honetatik zer behar duen ezagutzea nahitaezkoa dugu ezitzaiok. Gogoratu, haurreskolako espazioaz hitz egiten dugunean, ez garela gelditzen haurreskola barnean, bai, eraikinaren barneko espazioetan, baizik eta inguratzen gaituen kanpo espazioak ere kontutan hartu behar ditugula. Eta beste ekosistema gisa ulertzen ditugula. Beraz, ekosistematzat hartzen ditugu alde batetik, haurreskolaren barne espazioaren barne dauden espazioiek, eta noski hauek ez dute zertan gelak soilik izan behar, baizik eta barne espaziotzat hartzen ditugula ere gelataz gain, pasilloak, komunak, erabilera anitzeko gelak edo aretoak. Azken finean, haurrak barne espazio horretan erabiltzen dituen edo bizi dituen espazio guztiak, bai, barne espazio guztiak. Eta bestalde, ekosistematzat hartzen dugu ere kanpo espazioa, bai? Zergatik esaten dugu kanpo espazioa eta ez patioa, bai? Patiotzat ulertzen ditugu eremu mugatu batzuk, haurrentzako adibidez
elektromotrizitate lodia lantzeko elementu desberdinak dituenak, ezta? Txirristak, kulunkariak, jola simbolikorako adibidez, igual etxetxoak dituena. Patioa, patio tradizionala esango nuke ari garela deskribatzen, ezta? Baina, kanpo espazioa ekosistematzat hartzen badugu, espazio horretan ez da zertan elementu artifizialik egon behar, bai? Adibidez, baldago ezer naturan, zer dago hondartzan edo mendian. Gero eta gehiago barneratzen ari gara aurreskoletan espazio berdeak edo berdeguneak izatea, elementu naturalak. Apurka-apurka, ahalik eta pertsonon eskuartze gutxiena duten espazioetarantz goaz, bai? Eta honek elementu artifizialak behar ez izateaz gain, edo gutxiago behar izateaz gain, naturarekiko hurbiltasun hori berreskuratzen lagunduko digu ere, bai? Gizartek garaikideak honetatik urrundu gaituelako. Eta beraz, kanpo espaziotzat hartu ditzakegu ere, aurreskola inguruko landak edo herria bera, zergaitik ez? Aurrak hartu eta herritik paseoan joan, edo alboko landan ditugun animaliak ikustera joan. Zer garrantzia dute erabiltzen ditugun edo bizi ditugun espazio horiek aurreskoletan? Espazioak dena mugatzen du, dena kondizionatzen du. Mahai gainean jarriko dugu jada ezaguna duzuen Malagutzik esan zuen esaldi bat, eta berak esan zuena da espazioa hirugarren hezitzailea dela. Metafora hau erabili dezakegu esateko espazioa lenguai bat dela, eta lenguaia den lez komunikatu egiten duela. Sentsazioak transmititzen ditu, oroitzapenak ekartzen dizkizuko gora, segurtasuna ematen digu, edo alderantziz urduritasuna transmititzen digu, eta bar. Orduan, zer eskaini behar die espazioak aurrei, zertarako? Ikusiko dugu espazioek denboran zehar izan duten bilakaera. Nolako espazioak bilatzen ziren aspaldian, eskola tradizionalean, eta nolakoak nahi ditugu edo bilatzen ditugu gaur egun. Espazio tradizionalei erreparatzen badiegu, aurkituko ditugu espazio xurrunak, aldatzen ez direnak, edo gutxitan aldatzen zirenak. Normalean, helduaren beharretara eta helduaren erosotasunera moldatuak. Baina noski, espazioak espaldin badaude aurrei moldatuak, aurrei egokituak, aurrak ezingo dute modu autonomoan jokatu. Hori da. Aspaldian, altzariak adibidez, helduen tamainekoak ziren, gehien bat, eta, guk kokatzen baitugu jostailuak, lurretik eta metrotar dira, aurrek galtzen dute autonomia hori, objektuak edo jostailuak apaletik hartzeko, apaletik kentzeko, orduan, desberdintasuna da, aspaldian eskola tradizional horretan erdigunean jartzen zala hezitzailea, hezitzailea zan espazioaren ardatza, eta gaur egun aldiz, espazio horretan aurra kokatzen dugula erdigunean. Aurra da gure protagonista, bera nahi dugu protagonista izatea, eta horretarako espazio goxoak, zainduak, erakargarriak eta egokituak eskaini behar dizkiogu aurrari hasieratik. Zergaitik, honen ondorioz aurrak gustora eta seguro sentituko dalako, eta honek modu autonomoan jokatzeko aukera emango diolako. Eta noski horrekin batera aurra bizitzeko, manipulatzeko eta esperimentatzeko nahia sortuko dion espazio batean murgilduko delako, aukerak emango dizkion espazio batean. Zer eskaini behar du espazio batek? Harridura, argi eta garbi harridura sortu behar digu eta bertan gelditzeko nahia, eta gehiago jakin nahia bultzatu behar du. Eta hortarako, material ez egituratuak eskaini aldizkigu, sormena lantzeko, eta bultzatu behar gaitu arakatzera, manipulatzera, esperimentatzera, ikertzera, azken finean sormen hori lantzera, eta espazioa mugagabea izan behar da, Eta guzti hau nondik abiatuta? Aurren interesetatik, jakin badugu aurri zer erakartzen dien, eta gauza asko badira ere, hemen daukagu zerrendatxo bat agian, gehien
elkarbanatzen dituzten interesak edo, bai? Alde batetik laguntasuna gustatzen zaie, harremanak, ura eta margoak eta somorroak horrek kristonak izaten dira, abestiak, gurpilak, gauza errepikakorrak gustatzen zaizkie, ipuinak edo ipuin kontaketak, janariak manipulatzea, askotan fijatzen dira heldu batek zer egiten duen da, nola egiten duen da, gero askotan imitatu edo errepikatu egite dituzte ekintza horiek, eta bueno, gustatzen zaizkie erronkak, ezta? Mugak gainditzea baita. Orduan guzti hau kontuan izan behar dugu espazio bat prestatzerakoan. Behin jakinda nola ulertzen ditugun espazioak, hau da, ekosistemaren kontzeptu berri horrekin, eta behin jakinda espazioek duten garrantzia eta gure bete beharra dela espazio horiek ondo pentsatu eta antolatzea, beste galdera bat botako dizuet. Bai, nolakoak izan daitezke espazio horiek? Nondik bideratu ditzakegu gaur egun gure haurreskolako espazioak? Bueno, espazioak ez dituzte soilik altzariak osatzen, bai? Espazioak nolabait, satitu edo desglosatu beharko bagenitu, lau geruzatan izango litzateke, bai? Lehenengo geruzan, hormak, zoruak, zabaiak eta argiak kokatuko genituzke. Bigarren geruzan, altzariak eta hauen antolaketa. Hirugarren geruzan, materialak eta baliabideak. Eta azkenik, laugarren geruzan, guk pertsonak, bai? Espazioan, antolatzerakoan, aukeratzerakoan, pentsatuko dugun lehen gauza da, ea nola sentiarazten diguten espazioek. Bai, orduan, proposatzen dizuet hausnarketa arintxo bat. Pentsatu ezazue, edo ekarri gogora, oroitzapen bat, non espazio berri bat eraltzen zareten, edo ez dakit, agian ezagutu berri izan duzuen espazioren bat, edo txikitan lehen aldiz ezagutu duzuen espazio bat, eta pentsatu espazio horrek zer transmititu dizuen, bai? Zer transmititzen dizueten espazio hortako hormak, zoruak, altzairuak, koloreak, usainak, materialak, pertsonak, buruan proiektatu duzuen espazio hori atsegin alda, lasaitasuna transmititzen dizue, edo eroso sentitzen zarete bertan? Zer sentsazio eragiten dizkizue gorputzen? Agian, lasaitasunaren kontrakoa transmititu dizue, segun eta ze oroitzapen ekarri zuen buruan, agian espazio horretan ez zarete gustora sentitu, ez dizu erosotasun sentsazio hori transmititzen. Bueno, aurrei berdin gertatzen zaie, bai? Espazio batek informazio asko ematen digu. Eta informazio hori zentzumen desberdinen bitartez jasotzen dugu, bai? Zer nolako temperatura dagoen, argiak, espazio gozoa den, txukuna dagoen, zer gauza dauzkagun gure inguruan, gure eskura, usainak antzematen ditugu, koloreak, hau da, lasaitasuna transmititzen dizkigutenak, edo kolore biziak nolabait kontrakoa eragiten digutenak, belarrietatik soinuak edo saratak heltzen zaizkigu ere, batzuetan soinu lasaiak eta atseginak, beste batzuetan sarata deserosoak. Bueno, nolabait espazioak estimuloak ematen dizkigu, bai? Eta zer gertatzen da espazio horrek estimulu gehiegi ematen badizkigu, hau da, kolore biziak, saratak, mugimendu azkarrak, material gehiegi inguruan, aurrak hiperestimulatzen direla, bai? Eta kontuz, hiperestimulatzen badira, alertan jartzen dira, eta orduan hasten dira negarrak, urduritasunak. Beraz, guk aurrak lasai egotea nahi dugu, bai? Eroso sentitu daitezela. Guretzako, ziurrenik, leku eroso batean pentsatzen badugu, gure etxea izango da, ezta? Gehienetan, etxea heldu eta arropa erosoak janzten ditugu, kaleko zapatillak kendu, orain negua izan da begian, berogailua temperatura eroso bat bilatzen dugu, etxea begietatik atsegina sartzen zaigun modu batean apaintzen dugu, usain gozoak aireratzen dituzten ambientadorak eta erabiltzen ditugu. Bueno, pertsona orok behar du dagoen leku edo espazio horretan eroso sentitzea, bai? Eta guk aurrei hori sentiarazten saiatu behar gara. Nola? Goazen gure espazioen geruza horiek ezagutzera.
Lehen esan bezala, lehen geruza, espazioko hormak, zabaiak, soruak eta argiek osatzen dute, bai, argi natural zein artifizialek. Zuek nolakoak uste duzue izan beharko liratezkela gure haurreskolako espazio desberdinetako hormak, zabaiak edo soruak, bai? Ze uste duzue dela idealena? Bueno, balde batetik, guk proposatzen dugu espazio hauek margotzean, bai, hormak, soruak, zabaiak, danalakoan margostean, kolore neutroak erabiltzea, bai? Kontuz, neutroa esaten dugunean, ez du zertan zuria izan behar. Baina, izan behar dugu kontuan, kolore neutroek lasaitasuna, goxotasuna, gardentasuna eta garbitasuna transmititzen dutela besteak beste, bai? Eta orduan guk haurtzaroari errespetua, lasaitasuna, gozotasuna eskaini nahi badiogu garatzeko, kolore neutroak eskainiko dizkigula lehen geruza honetan. Bai? Eta kolore neutroaz gain, aproposena deritzogu ere, haurreskolako hormak adibidez, kanpoa ikusteko aukera ematea, bai? Edota alboko gela ikusteko aukera ematea. Aukera hori ematen barzaie bai vertikalitatea lortu duten aurrei, eta bai oraindik lurrean etzan daudenei, horizontalean daudenei, edo katamarka dabiltzatenei, bai. Horretarako, jada aurreskola batzutan, ikusten dira pareta opakoak jarri beharrean, kristalera batzuk jartzen direla, edota pareta hortan lehiotxo batzuk zabaltzen dire, baina lehioiek ez daudela helduen parean, baizik eta lurretik hasten direla eta aurren altueran daude kokatutak, bale? Aurrek leiho horren beste aldean zer dagoen ikusi ahal izateko, bai kanpo espazio izan edo bai haurreskolako beste espazio bat izan. Bueno, geruza honetan proposatzen dugun beste gauza bat, pasillo eta ate zabalak izatea, bai? Alde batetik gure mugimendua ahalbidetzeko, azkenan horre, bai aurrak eta bai helduak gurutzatu egiten garelako, eta elkarri sostopatzeko, eta bestalde beste behar batzuei erantzuteko, bai? Adibidez, gurpildun aulki bat hortik pasatzea, bai? Pasatu ahal izatea, edota aurren karrotxo bat agian. Eta azkenik, lehen geruza hontan aipatu dugu argiak sartzen zirela, argi naturalak eta artifizialak, bai? Eta argiak zer gertatzen da normalean zabaietan kokatuta ditugun argi horiekin, ezta? Haurreskola osotik izaten ditugun argi, lanpara edo foku horiekin. Ez dakit noizbait proba hau egin duzuen, baina bestela hau probatzen animatzen zaituzte, bai? Zuen haurreskolan zaudetenean, edo nahi baduzu orain, etxean, edo zaudeten espazio horretan, etzan zaitezte lurrean, buruz gora, eta begiratu zabaira. Begiratu goian dauzkazuen argi eta lanpara hoiek, eta konturatuko zarete argi batzuk begietan kalte egiten digutela, bai? Agian argi batzuk oso zuzen heltzen zaizkigulako begietara, argi oso potenteak izaten direlako, eta azkenean deseroso egiten zaigulako argi hori, ezta? Imaginatu haur txikiek egunean zehar hainbeste denbora egoten direla buruz gora argiak ikusten, imaginatu zer sentitu behar duten, bai? Argi zuzenak, argi potenteak, aurra aktibatu egiten du, aktibatu zentzu txarrean, bale? Hau da, deseroso sentiarazi alditu, eta ondorioz, negarrak hasi daitezke, bai? Negarrak urduritasunak. Orduan, zer egin genezake argi horiekin? Alde batetik, argi eta garbi, lehen etzi behar dugu argi naturala izatea, bai? Baina noski, badakigu argi artifizialak ere erabili beharko ditugula, bai, momenturen batean. Beraz, kontuan izan argi artifizial desberdinak erabili ditugula, argi zuriagoak edo argi horiagoak, leunagoak, eta zuzenean eragiten digun argi bat baldin badugu, bagian oihaltzo batekin tapatu egin daitekeela, tapatu edo estali baino, argi hori leundu edo difuminatu egiten du, bai? Eta bestalde, kontuan izan behar dugu ere, argia ez duela zertan beti xabaitik bera etorri behar, baizik eta behetik gora edo alboz jarri alditugula argiak, bai? Argiak
sentsazio desberdinak sortzeko balio digu. Koloretako argiak ere erabili daitezke esperimentatzeko, orduan argiekin osotasunean asko jolastu dezakegu. Koloreak badu garrantzia, aurkezpenak baita ere. Bueno, diapositiba honetan jarri dizuegu esaldi bat, azken finean nabarmendu nahi duela, ez dela bakarrik garrantzitsua ze koloretaz margosten ditugun hormak, soruak edo sabaiak, bale? Baizik eta gero adibidez, kolore horiek nola erabiltzen ditugun, nola aurkezten ditugun. Adibidez, aspalditik aurrei bideratutako espazioak beti izan dira oso koloretsuak, oso biziak, kolorin kolorau esaten diegunak, bai? Baina kontuz, sortu egin den haurtzaroko irudi komertzial bat da, bai? Ematen du kolorekin dibertitzea bakarrik nahi dugula. Eta ez da horrela, bai? Lehen aipatu dugu kolore neutroek lasaitasuna, garbitasuna transmititzen digutela, bai? Aldiz, kolore biziek normalean kontrako efektua lortzen dute, hau da, aurrastoratu daiteke. Eta beraz, haurreskolak koloretsu horiek alde batera utzi nahi ditugu, bai? Honek ez du esan nahi aurreskolan kolorerik egon behar ez dela, bai? Ez, da, aurreskolan koloreak egon daitezke eta egon behar dira. Baina, kolore pentsatuak, aukeratuak, estetikan zainduak, beraz, esango nuke aukerarik onena dela lehen geruza hau, hormak, sabaiak, soruak eta argiak neutroak izatea, bai? Eta ondoren, kolorea erabiltzen ditugun edo eskaintzen ditugun material edo baliabide horiekin sartzea, bai? Hau da, lehen geruza edo fondo hori beti ere neutroa, gozoa izatea, bai? Eta materialek kolorea ematea. Azken finean, kolore horiek nahi ditugunean aldatu alditugulako, bai? Aldiz, paretak adibidez, ez ditugu egunero margosten edo aldatzen. Bigarren geruzan sartzen gara, altzariak eta hauen antolaketa. Eta hemen ditugun gomendioak edo dira material naturalekin eginiko materialak erabiltzea. Bai? Nik uste gaur egun aurreskola gehienetan egurrezko altzariak erabiltzen ditugula, eta gehien bat egurraren kolore natural horrekin uzten ditugula, hau da, normalan ez ditugula margosten edo koloretako altzariak erosten, baina demagun arrazoiak arrazoi margostu nahi ditugula, bai? Edo koloretako altzariak erosi nahi baldin baditugu, egokiena deritzogu material zuriak edo kolore hotzekoak izatea. Edo zikeran kolore biziagoak erabiltzekotan, kolore tertziarioak izatea, bai? Hau da, saturazio gutxikoak. Zergaitik? Altzariak ere pareten moduan ez ditugulako egunero aldatzen, bai? Eszenatokiko fondo moduan ditugulako kokatuta, eta hortaz, lehen geruza moduan neutroa izaten jarraitzen nahi dugulako, bai? Kolorea geroxeago sartuko dugulako materialekin eta baliabidekin. Bestalde, espazioak antolatzen kontuan hartu beharreko beste gauza bat, ez? Koloreaz gain, hauek duten tamainari erreparatu behar diegu ere. Aurreskolan aurrentzako espazioak sortu behar ditugu. Eta hortaz, haien tamainari egokitutako altzariak behar ditugu ere. Altzariak aurrari berak bakarrik gauzak hartzeko, usteko aukera eman behar diete, eta haien eskura egon behar dira, bai? Eta nola dakigu altzari horien tamaina aproposa den? Egingo dugu beste froga bat, bai? Gogoratzen duzuen nola lehen argiak aztertzeko lurrera bota garen, buruz gora eta argiak aztertu ditugun? Antzerako zerbait egingo dugu, bai? Gonbidatuko zaituztet berriro lurrera jaisten, eta oraingoan bi eszenatoki planteatuko ditut, bale? Alde batetik bat-biko gelako altzari horiek aztertzeko, jarri gaitezke belauniko, bai? Lurrean belauniko, aurren altueran gutxi gora bera, eta inguruari erreparatu. Begiratu edo aztertu inguruan ikusten dituzuen altzariak nola ikusten dituzuen, bai? Altuak, baxuak, zuengandik hurbil, eskuragarri edo zuengandik urrun. Eta gero, 0 bateko gelan,
pixkat berago joan beharko gara, bai, belauniko jarri beharrean agian lurrean etzanda buruz bera jarri gaitezke, bai, eta berdina egingo du, bai, ingurua aztertu, altzariak aztertu, eta ikusi eskuragarri dugun, gertu ditugun, bai, azkenean haur txikienak, ez daukate gure beste mugikortasun, ez da, mugatuago daude, eta orduan gauzak pixkat eskuragarri jarri behar dizkiegu eurengandik gertuago, bai, hainbeste ez direlako mugitzen. Orduan, gonbidatzen zaituztet proba hau egitera. Kontatuko diguzue, baliagarria izan zaizuen, ze benetan oso garrantzitsua da aurrek daukaten ikuspuntu hori guk ere izatea. Azkenik, zer gehiago hartu kontuan, bai? Altzari bat erosten dugunean, edo gelan jartzea aukeratzen dugunean, zer gehiagotan fijatu behar gara, funtzionalitatean, bai? Ea altzari horrek funtzio bat baino gehiago duen, ea modu batean baino gehiagotan erabili genezakeen, ea aukera desberdinak ematen dizkigun, eta guk geuk ere egoera desberdinetan erabiltzeko aukera dugun, bai? Adibidez, PowerPointean dituzu hor bekaldean bi argazki, non espazio hesitu bat agertzen daen, eta hau, aproposa litzake adibidez, taldekatze gela baterako, bai? Zergaitik, hesia jarri eta kendu daitekelako. Beraz, demagun haurtzo txiki bat dakagula, eta hau bestengandik babesteko, babestu behar dugunean, hesi hori itxi dezakegu, eta espazio hori mugatu genezake haur txikiarentzat, bai? Aldiz, demagun haur txikiaia da ez dagoela, etxera junda, gaur ez da etorri gaixori dagoelako, agian, hesia zabaldu dezakegu, hesia kendu, eta haur nagusienek ere espazio hori erabili dezakete, adibidez irakusteko txoko moduan, txokolasai moduan, bai, espazio hori erabilgarri egin dezakegu bapatean, unean bertan. Azken finean, aldatu daitezken espazioak nahi ditugu, eta horretarako altzariak ere aukera desberdinak eman behar dizkigute, bai. Behin altzariak aukeratuta, nola antolatu ditzakegu, bai? Espazioan altzairuak antolatzerako orduan, kontuan izan gelan fluxu bat dagoela, bai, mugimendu batzuk egoten direla, orduan kontuan izan aurrak nondik mugitzen diren, helduak nondik mugitzen garen, adi baita aldatokirako eta logelarako egiten diren bidekin, bai, ez oztopatzeko, haur kopuruare kontuan izan, espazio baten askotan, guretzatu egiten dira aurrak, orduan kontuan izan behintzat bi aur, 3 espadeira ere, bi aur behintzat kabitu behar direla, eta, espazioa utzi behar dugu, elementu edo material horien artean, bai? Ez bakarrik hori, espazioa uzten badugu ere, askotan ekiditzen ditugu kolpeak eta bar. Heldu gara 3. geruzara, materialak eta baliabideak osatzen dutena. Eta, aurretik aztertu ditugu lehen 2 geruzak, hormak, zabaiak, zoruak eta argiak, eta altzariak bestetik. Azken finean, gehien bat neutroak irudikatu ditugunak, bai. Baina, oraingoan materialek emango digute kolorea, bizia, espazioari. Noski, kontuz koloreekin, bai, zaindu erabiltzen dugun koloreak. Hauek modu neurtuan erabili behar dira, bai. Ez zitzaiok oso ondo pentsatu behar ditugu eskainiko edo erabiliko ditugun materialak. Eta, kolorek sortzen dituzten sentsazioz gain, kontuan hartu behar dugulako ere, material horien helburua zein den, bai? Hau da, zertarako eskaintzen ditugun. Dekretuak aipatzen du manipulazioa, esperimentazioa, eta hortaz, dekretuak aipatzen dituen guzti hauek betetzeko egokiak diren materialak aukeratu behar ditugu. Bai? Erraza dirudien arren, ez da bat ere edo inola ere erraza materialak aukeratzea. Bai? Gauza asko hartu behar ditugu kontuan, zein material, zertarako, zein tamainakoak, ze aukera eskaintzen dituen, segurua dan, non kokatu edo nola aurkeztu material hori,
gelako txokoetan bat txoko bakoitzari dagokion berezko materiala eskaintzea, aurren adinerako eta garapen momentuaren araberako materialak aukeratzea, noski aurren interesak kontuan izatea. Bueno, uste dut hezitzaileok hausnarketa handia egin behar dugula honekin, bai? Eta batez ere, aukeraketa horri dauken garrantzia eman behar diogu, bai? Askotan, gure lana automatizatu egiten dugulako, bai? Egunero material berdinak aukeratzen ditugu, edo asko pentsatu gabe ateratzen ditugu gelara. Beraz, materialak sentitu, pentsatu eta ekin. Azken geruza, laugarren geruza, pertsonei dagokio, bai? Pertsonen artean daude noski haurrak, baita helduok gaude, bai? Hau da, hezitzaileok, zein haurreskolan egon daitezken beste langile, familiak, bueno, espazio horretako pertsona oro azken finean. Pertsonok eragin zuzena dugu ekosistema edo espazio horietan, bai? Helduok espazio seguru eta babestu horiek sortu egin behar ditugulako. Eta honek ahalbidetuko dute gero haurrak harremanak sortzen hastea objektuekin, pertsonekin, eta azken finean, eurak iniziatiba izatea, bai? Eta iniziatiba hartuz gero, hezitzaileak, nolabait esan da, askeak izango gara haurraren bidaide izateko, bai? Noski, hezitzaileok haurren bidaide gara, bai? Akonpainamendua egiten dugunak, eta beraz, akonpainamendu egokia egin ahal izateko, beti ere gure presentzia ziurtatu behar dugu, bai? Aurrek jakin behar dute hor gaudela, behar duten horretarako laguntza eskaintzeko beraiekin gaudela, bai? Eta hor egoteak ahalbidetzen du aurrak seguru eta babestuta sentitzea, bai? Ziur nago, askotan gertatu izan zaizuela, edo ikusi izan duzuela, aurra jolasean dabilela, euskalo medikuetan jolasten adibidez, eta batean, hezitzailea, istorio horretako gaixoa bihurtzen dela, ezta? Eta zaindu egin behar gaituzte, bendak jarri, musu eman minak entzeko, aurrek alboan behar gaituzte, babesteko, jolasteko, komunikatzeko, eta guk gure presentzia eskaini behar diegu. Tira, honekin lau geruzak ezagutu ditugu da, jakin dugu espazioak nola antolatu, eta orain, gelako espazio horietan erabiltzeko proposamen baten inguruan hitz egingo dizuegu, bai? Txokoak. Ziur nago ezagunak izango dituzuela da, gehienok behintzat, aurreskola batzuetan batzuk oso definituak dituzuelako, beste batzuk agian oraindik ez dituzue sortu txokorik, edo gutxi batzuk dituzue gelan finko edo aldakorre egoten direnak. Dena delakoa hurrengo bideoa ikustera gonbidatzen zaituztet. Txokoak. Txokoak gela barruan antolatzen ditugun espazio mugatuak dira, balioan hitzekoak. Eta hemen, aurrak modu aktiboan eta batzutan bestelako kideekin harremanduz ere ikaskuntza sustatzen dute. Bai, txokoak egia esan oso anitzak izan daitezke, txoko desberdinak aurkita ditugu aurreskolatik aurreskolara, estetikoki desberdina aurkeztuak daudenak, aurreskolatik aurreskolara ere izena aldatzen da askotan, baina agian gehien errepikatzen direnak hartzen baditugu hauek izan daitezke, bai? Txoko lasaia, mugimendu txokoa, hizkuntza txokoa, esperimentazio txokoa, jola simbolikoaren txokoa eta eraikuntza txokoa. Txokoen proposamena oso interesgarria da aurreskoletan praktikan jartzeko, bai? Zergaitik? Txokoek ahalbidetzen dutelako haur bakoitzaren erritmo, interes eta ezaugarriei erantzuna ematea. Sustatzen duelako baita aurrak haien ikaskuntzaren protagonistak izatea eta autonomiaz jokatzea. Eta hauetako txoko bakoitzarekin, abilezia, trebetasun edo ikaskuntza batzuk edo beste batzuk garatu aldituztelako aurrek, bai? Beti jolasaren eta esplorazioaren bitartez. Ez dut
txokoetan askorik sakonduko, ze, bueno, esan bezala aurreskola gehienetan jada praktikan jartzen dituzue, edo praktikan jartzen ez badituzu ere, bueno, ezaguna zaizuelako metodologia hau, bai? Hala ere, bueno, nola oraindik espazioen antolaketaz hitz egiten ari garen, argitu nahiko genuke, txokoak prestatzen ditugunean, txokoak ondo definitzea garrantzitsua dela, bai? Hau da, txokoak ez nahastea, bai? Nola egin dezakegu txokoen banaketa hori? Bueno, aproposena ditugun altzariak erabiltzea da, bai? Alfombrak erabiltzea, baina espazio horiek mugatu egin behar ditu, hau da, begi bistan jakin dezagun guk non hasi eta non bukatzen den txoko hori. Baina zer gertatzen da altzari nahikorik ez badokagu, edo altzari egokirik ez izatekotan, bueno, esiak ere erabili daitezke txokoak banatzeko, bai? Politagoa iruditzen zaigu altzariek mugatzea eta esi batek, baina egin daiteke. Bestalde, bueno, kontuan izan, txokoen ordena, bale? Txokoak non kokatzen ditugun. Zergaitik? Bueno, imaginatu txoko lasaia, benetan lasaia izatea nahi badugu, ezin dugu kokatu zarata sortzen duen beste txoko baten parean, ezta? Ezin dugu jarri adibidez eraikuntzen alboan. Orduan, guzti hau kontuan izan behar dugu, bai? Jakin behar dugu txoko bakoitzaren helburua zein den, zer behar duen, eta zer eskatzen duen txoko horrek, bai? Lasaitasuna eskatzen duen, mugitzeko espazioa eskatzen duen, eta horren arabera antolatu txokoak. Espazioen atalarekin bukatzeko, keinu bat egingo diogu kanpo espazioari, naturari. Bueno, gaur egun aurreskolan naturarekin dakagun kontaktua gero eta eskasagoa delako, bai? Gizarte garaikideak agian bide horretatik eraman gaituelako, eta bueno, jada naturarekin hainbeste harreman ez izateak pertsonengan eragin dituen gabeziak nabarmentzen ari direlako, bai? Ez dakit noizbait entzun duzuen naturaren defizitagatiko sindromea. Hau hobeto ezagutzeko, kontzeptu hau hobeto ezagutzeko, oso interesgarria izango zaizue PowerPointean utzi dizuegun bideoa ikustea, benetan hausnartzeko modukoa. Pertsonok naturarekiko kontaktua behar dugu, bai? Nori ez zaio gertatu astoratuta egon eta banoa kalera izeatzera esatea, bai? Edo aurrak ere astoratuta egon eta kalera alde egitea. Bueno, espazio zabalean ibiltzeak badauka zerbait, espazio txikiek ez dutena, ez da? Lasaitzen laguntzen diguna, bizipoza sortzen diguna, besteak beste, izan ere, bueno, onura pilo bat ditu bideoan aipatzen den moduan. Eta azkenan, bueno, pertsonok honen beharra sentitzen dugu. Hori dela eta, bueno, aurreskolak naturara hurbildu nahi ditugu. Badakigu, aurreskoletako kanpo espazioaz hitz egiten dugunean, egoera oso desberdinak aurkituko ditugula aurreskolatik aurreskolara, bai? Batzuk espazio zabalera irtetzeko patio mugatu bat besterik ez dute, patio tradizionala esan dezakeguna, beste batzuk patio horiek eraldatzen ari dira eta berdeguneak sortzen hasi dira aurreskolan bertan, hau da, patioak naturalizatzen, bai? Zuhaitzak, bedarra, bueno, elementu naturalez hornitzen, bai? Eta azkenik badaude beste aurreskola batzuk, batez ere izan daiteke landagunekoak direnak, agian aukera gehiago dituztenak inguruko landetan ibiltzeko, herritik xerpaziatzeko, edo agian auzokoaren animaliak ikusteko. Noski, bakoitzak baloratu behar du zein den bere aurreskolako egoera eta zer behar duen aurreskolan naturarikoko hurbiltasun edo harreman hori lortzeko. Bueno, askotan, aurreskoletan bizitatan egoten garenean, galdetzen dizuegu ea kanpo espazioa zenbateraino erabiltzen duzuen, ze maiztasunarekin, ze egoeratan, ea egunero erabiltzen duzuen, eta bueno, gehien errepikatzen diren erantzunen artean dago kanpo espazio edo patioa nahiko segruketena baino
gutxiago erabiltzen dela, bale? Euria delako, hotza delako, gehien bat eguraldi onarekin edo udaberri uda aldera erabiltzen duzuelako. Baina, hausnartu dezagun pixkat, bai? Kanpo espazioa aldakorra da berez, bale? Eguraldia gaitik, urtarioen gaitik, agertzen zaizkigu xomorroak, ura, putxuak, ostoak, lorak, itxalak, lokatza, eta guzti hau eta gehiago, naturak eskuragarri jartzen digu, inongo helduare eskuartzurik gabe. Bai, espazioa itxia ez denez, aldakorra denez, sormena eta irudimena lantzen du, bai? Alde batetik ere, betikoa ez daukagulako espazio horretan, bai? Dagoen hori aldatzen joaten da, aldatzen joaten dalako, eta beraz, kanpo espazioan egunero esperientzia desberdin bat bizi dezakegu, bai? Eta elementu desberdinak aurkitu ditzakegu. Gainera, kanpo espazioan aurkitzen duguna, gehien bat, elementu ez egituratuak dira, bai? Sormena lantzen dutenak. Eta, Tonutzik esan zuen bezala, jolasa aberatze izateko inguruneak anitza behar du izan. Eta ez alda kalea, kanpo espazioa patio hori, aurreskolan dugun espaziorik anitzena, aldakorrena. Beraz, ez alda posible agian kalera ateratzea euria egin duenean, eta putxuak ditugunean, lokatza dagoenean, barraskilloak, soilik katiuska eta txubazkero bat jantzita, bai? Edo hotza baldin badago, berokia jantzita, bai? PowerPointeko bideoan aipatzen da Norvegiako esaera bat, niri pertsonalki asko gustatzen zaidana, eta esaten du, ez dago eguraldi txarrik, arropa desegokiak baizik, bai? Kanpo espazioa egunero edo ia egunero gozatu dezakegu nahi baldin badugu, bai? Eta orain, norbaitek esango dit, Leire, eske gu hirigunean gaude, eta ez dugu kanpo espazio propiorik, ez landarik, beti daukagu herritik paseatzea, bai? Baina, badaude beste gauza txiki asko eta asko, haurreskolaren barne espazioan egin genitzakenak, bai? Orduan, saiatu gaitezen natura aurreskolara eramaten, bai? Ezin bagara gu naturara joan, ekar dezagun natura aurreskolara, bai? Zergaitik ez aurreskolan adibidez jarduera bat proposatu, aurrekin landare bat landatzeko, edo esperimentazio saioak egiten ditugunean, elementu naturalekin egitea, bai? Pinaburuekin, harriak, ostoak, ura, area, edo zergaitik ez, apaingarri naturalak jarri gure paretetan, bai? Ekintza txikiak badirudit ere, natura apurka aurreskolan txertatzeak, naturara iristeko bidea emango digu, bai? Beraz, nik proposatzen dizuet, honen inguruan hausnarketa sakona egitea, ze badakit, naturara joatearen horrekin eta natura aurreskolara ekartzaren horrekin zalantza asko sortzen dizkigula, ez da? Zer, nola, noiz, guazen buelta bat ematera, baina eman diezaiogun naturari gure bizitzan duen garrantzia, bere biziko garrantzia. Uzten ditugu espazioak, barne espazioak eta kanpo espazioak alde batera, eta materialekin sartzen gara, bai? Lehen, geruzak azaldu ditugunean, materialei dagokion hirugarren geruza zehazki, gaiari buruzko xehetasun batzuk eman ditugu, bai? Baina gustatuko litzaiguke honetan sakontzea, bai? Eta birpasatzea eta azpimarratzea materialaren aukeraketa egiten dugunean, zergaitik, zertarako eta nola egiten dugun. Guk materialtzat hartzen ditugu objektuak zein jostailuak, bai? Eta hauek aukeratzeko prozesuan hartzen dugu kontuan adibidez materialak egokiak eta seguruak izatea, bai? Baina zer da egokia? Egokia da aurren adinera eta tamainara egokituak izatea, seguruak izatea aurrek minik hartu ez dezaten,
homologatuak izatea, hau noski aurreko ideiarekin lotuta dago, bai, segurtasuna bermatze aldera, eta hor bai, gogoratu, haurreskola partzuergoak badakala bere homologatutako materialen katalogo propioa, bai? Eta, azkenik, aukeratzen ditugun materialak ere erosoak izan behar dira horrentzat. Lehen geruzaren azalpenean, horma, zabai eta lurraren koloreaz hitz egin dugunean, komentatu dugu kolorek eragin zuzena daukatela gugan, bai? Kolore bakoitzak zerbait transmititzen digula, eta kolorek zaindu behar direla, ezta? Materialekin berdina gertatzen da. Saiatu behar gara materialak begi bistan atseginak izaten, eta horretarako oso aproposak izaten dira naturalak direnak, bai? Badakit naturala hitza asko aipatu dugula, baina ez dugu esan nahi haurreskoletan dena naturala, dena neutroa, dena egurrezkoa izan behar duenik, bai? Oreka bat mantendu behar da, beraz, egon daitezke koloredun materialak, egon daitezke material neutroak, izan ditzakegu egurrezko zein plastikozko jostailuak, azken honi lotuta, plastikoaren inguruan, bai? Hor bai, aproposa ditzateke agian, ahalik eta gutxien erabiltzea. Bai? Azken finean, plastikoaren erabilera gutxitzen saiatzen ari gara gizarte osoan, eta gure aurrengan, ingurumenarekiko kontzientzia hori garatu nahi baldin badugu, agian ez da oso koherentea gure aurrak plastikoz inguratzea. Bai? Gainera, azken urteotan, haurreskolak bilatu izan dute materiales egituratuak erabiltzeko aukerak. Bai? Azkenan, sormena lantzen duten horiek hain zuzen ere. Eta badakigu, normalean, ez dut orokortuko, baina plastikozko jostailu askok aurraren sormenari mugak jartzen dizkiotela. Bai? Jada forma, kolore, soinu edo funtzio konkretu batekin datozelako. Bai? PowerPointean dakazue lotura bat atxikituta bideotxo bat ikusteko, eta, egia esan nahi baduzue internetetik horrelako bideo pilo bat dituzue, non, haur batekin froga bat egiten duten, bai? Haurrari eskaintzen dizkiote bi elementu, bata da jostailu bat, eta beste bat, etxetik aurkitu genezaken edozein objektu, elementu, bai, telebistako mandoa, edo sukaldeko tresnak, dena dalakoa. Eta, hainbat aukerak eta egiteko aukera ematen diote haurrari, eta haurrak gehienetan beti hartzen du etxeko tresna eta ez jostailua bera, ezta? Orduan, honek proposatzen digu hausnarketa potolo bat, bai? Beharrezkoak dira hainbeste jostailu. Agian jada haurreskola askotan barneratuta dugun jolas euristikoa erakargarria egiten zaie ere aurrei, ezta? Eta gainera sormena eta ikertzea, experimentatzea ahalbidetzen dira aurrei. Eta, jostailu asko egunerokotasuneko elementuetatik ordezkatu ditzakegu. Merkeagoak, dana alakoa, eskuragarri ditugunak etxean ere. Beraz, hemen, jolas euristikoa haurreskolan integratzeaz ari gara. Bai, ez erabiltzea hainbeste jostailu, ez da ez erabiltzea, baizik eta ez hainbeste erabiltzea, eta jolas euristikoarekin bateratzea, bai, etxetik aurkitu ditzakegun, kalean aurkitu ditzakegun elementu eta objektuak barneratzea geletan. Bukatzeko, aipatu berebiziko garrantzia duela material hori nola aurkezten dugun, bai? Ez da berdina materiala modu erakargarri txukun ordenatu batean aurkeztea, hau da, material hori hartzera, horrengan hurbiltzera edo ikertzera animatuko gaituena, edo alderantziz, bagian materiala gelatik botata usten badugu, dena nahastu ordenik gabe, kaosa, presentzia edo estetika erakargarririk gabe, bai? Beraz, zaindu materiala aurkezteko modua. Lehen ordena, aipatu dugunean, aurrekin beste modu batera ikusten dugu ordena, ezta? Ematen dugu ordena batzuetan ezinezkoa dela, aurrak kaosean bizi direla, jostailuak botatzen, ara, ona, batu gabe, ordena ere beharrezkoa dute, beharrezkoa da, bai? Egia esan,
kausa eta ordenaren arteko oreka bat behar dute. Eta nola lortzen dugu hori? Noizean behin, batzutan guk ezitzaiok, materiala ikusten dugunean oso desantolatua dagoela gela hankaz gora, noizean behin ezitzaiok material hori berriro antolatu egiten dugu eta berriro modu erakargarri batean aurkezten dugu. Bai, badaude aurreskola batzuk ere, batu abesti famatu hori erabiltzen dutenak, aurrek ere noizean behin eurek batu dezaten materiala. Bai? Baina, zein edo zein izan egoera, guk batu, aurrek batu, noizean behin txukundu behar dira materialak. Begi biztan ordena somatzeko beste gomendio bat da, material gehiagiaz jartzea. Bai? Honek ez du esan nahi gela utzik egotea, baina sarritan aurra asko ditugulako, edo material berri polit pilo bat erosi dugulako, ateratzen ditugu gelara material gehiegi. Bai? Eta honek mugimendua oztopatzeaz gain, desordena areagotzea suposatzen du baita. Bai? Beraz, aukeratu materialak ondo, zentzuz, bai? Aniztasuna zainduz, aurren beharri eta interesei egokituz, eta bar. Baina, batez ere, aldez aurretik hausnartu. Bai? Ze material, zertarako, ze ekarpen egingo digun material honek, zertarako balioko digu. Guzti honekin, espero dut espazioen eta materialen inguruan aipatutakoak erabilgarri sortatzea, aintzat hartzea, zuen aurreskoletan praktikan jartzea, eta orain, baduzue tartetxo bat, bai bakarka eta bai taldeka, gai honi buruz luze hausnartzeko, bai? Beraz, animo, partekatu zuen ideiak, eta goazen aurrera gure aurreskoletako espazio eta materialak eraldatzera. Ondo izan eta musu bat!